Daukagu, magoak, trapezistak, ekilibristak ikusiko duzue. Lehenik eta behin, mago bat etorriko zaigu. 40 kilometro korrika egiteko kapaz, eta munduko dozen bazterretan aurkitu dezakeguna. Eta beak bakarrik, negua hurbilduko digu. Eta haren ondoren, bi sirena aurkitu genituen erreka batean. Eta haiek ere, ona etorriko zaizkigu. Baina hemen dikato jartzuna, ez dut.
Ona tortzera gonbiatu nituzten, eta trukean edo guk ere gonbiatuko zaituztegu gure bakardadera. Norbait bilatzen duena, eto norra urkidezake, bigotutxentzako kalte, beteta daude taberna, eta bertan sartzen dena. Ezin du bakarrik irten, sekula ez da jakiten. Irriak irrien truke, bi bakardadek ez duten, bikote ona egiten. Beroak sua du amets, mutilak uistonak etu, eta neskari galdetu, zigarrorik nahi duenen. Neskarenen zainek ezen, ez bain guztuen irria, gaur ere itxaskirria, izango da main diretan. Izerditik izerdira, arnaz estuak zabaldu, izara artean galdu, eta barrura begira, batera lokartu dira. Baina ez dakit zergatik, edo agian badaki, zurrunkak zurrunkat ruken, biek amets egin dute, bakoitzak bere aldetik. Aldegin beharra dago, bezperan baino utxago, sentitzen dira orain di, ta di bakar dade handi. Lehenago ez egiten, orain ez dakitakiten, damua damuen truke, di bakar dadek ez duten, bikote ona egiten.